Labek bere 50. urteurren ospatu du gaur Bilboko Euskalduna Jauregian egindako ekitaldi batekin. Ekitaldiak atzera begiratu eta 50 hauek errepasatzeko balio izan du eta baita aurrera begiratzeko ere, sindikatuaren erronka eta aukeretan arreta jarriz. Horrela, sindikatuaren sorrera gogoratu dute. Duela 50 urte langile abertzaleen talde batek gaur lab denaren hasia jarri zuenean. Sindikatua zuhaitz bat bezala hasi joan da. Hasia ernaldu egin zen eta sustrai sendoak bota zituen eta pizkanaka bere adarrak zabalduz joan da. Gure proiektua aberastu eta zabaltzen. Nazio kontzientziaren hasia sindikatua frankismoan sortu zela gogoratuz, Ezkera Abertzaleak Euskal Askapen Nazionalerako egitasmoa bihur sortu zuen, diktadura borrokatuz eta lehen zein orain bere onena emanez. Klase kontzientziaren hasia. Labeko militanteok historian zehar eta lurralde ezberdinetan, esplotazio kapitalista borrokatzen ari den internazionalaren parte gara. Sindikatuaren ambizioa esplotaziorik gabeko jendartea sortzea da, Euskal Herrian zein mundu osoan, langile klasearen defentsarako tresna eraginkor bihurtuz. Feminismoaren hasia. Sindikatuak emakumeongako zanpak eta diskriminazio eta bortizkeria oro ezabatu nahi du. Lan munduan zein jendartean, bizitza erdigunean jarri eta ez kapitala, denontzako bizitza bizigarriak aldarrikatu. Garbine Aranburu eta Igor Arroio koordinatzaile orokorrez gain, Rafa Díez eta Ainhoa Etxaide idazkari nagusi horiek ere parte hartu dute besteak beste. Eta ekitaldiaren amaieran, Laben historiari buruzko dokumentala proiektatu da. Sindikatuak funtsezko beste ideia batzuk ere defendatu ditu. Izaera soziopolitikoa, kontraboterea, independentismoa, sindikalismo feminista edota sindikalismo antiarrasista. Izan ere, Labek ekarpen garrantzitsua egin du sindikalismo eraldatzailea birpentsatzeko. Horrela, 50.000 filiaturen langara iritsi da Lab. Hauek bere lan zentroetan, herrietan eta auzoetan egiten duten lanarekin, euren alea jartzen ari dira langileen lan eta bizi baldintzen eta gure herriaren askapenaren aldeko sindikalismo berria garatzen. Bilboko ekitaldi honekin ematen zaie hasiera Laben 50. urteurreneko ospakizunei. Urrengo mugarriak izango dira argazki historikoak jasotzen dituen liburu baten argitalpena, hainbat tokitan egingo diren aurkezpenak eta datorren maiatzaren lehenean Irunean egingo den ekitaldi nagusia.